Orain, o ariketa egin behar dugu, limitea, isa infinitora dijoenean, isa gehi bat zati isa ken bat, eta ber hiru zati isa. Bueno, hau badakigu batera dijoala, eta hiru zati isa bada hiru zati infinito. Orduan, hiru zati infinito, bueno, hemen jarriko dut limitea, isa infinitora dijoenean, bueno, isa zati isa, gehi bat zati isa, ulen egin dugu ez da beharrezko egitea berriro, baina bueno. Eta ber hiru zati isa. Orduan, hemen daukagu. Bat, gehi 0, zati bat, ken 0, eta ber hiru zati infinito. Bat, zati bat, bat, eta hiru zati infinito, 0. Bat ber 0, bat. Ez dago indeterminaziorik. P ariketa. P ariketan daukagu limitea, isa infinitora dijoanean, isa gehi bat zati isaken bat, ken bi isaken bat zati isa gehi bat. Bueno, hemen ordezkatzen badugu infinitokin hau azken batean bat da, ez? Zati isa egiten badugu eta hau da bi. Orduan bat ken bi aterazeko zaigu. Baina hala ere formalizatuko dugu, ondo idatziko dugu, egingo ditugu ariketak, isa, zati, isa, ken bat, zati, isa, ken, bueno, parentesia beharrezkoa da, kenketa bi isa, zati, isa, ken bat, zati, isa, zati, isa, zati, isa, gehi bat, zati, isa. Berdin. Orduan, bat, gehi 0, zati bat, ken 0, ken bi, ken 0, zati bat, gehi 0. Berdin, bat, ken bi, berdin, minus bat. Dago, bat, ken bi, eta orduan da minus bat. Q ariketa, limitea, isa infinitora dijoanean, isa berbiken gehi bat zati, isa ken bat, eta ken bi isa berbiken bat, zati isa gehi bat. Bueno, antzeko zerbait egiten badugu, konturatzen bagea hemen isa berbi dago hemen isa, orduan hau aterako zaigu infinito. Eta hau isa berbi eta isa hemen ere aterako zaigu infinito. Orduan infinito, ken infinito, da indeterminazio. Hemen ez dago erroketik, orduan egin daitezken gauza bakarra dira kenketa egitea. Orduan, pues MKT bilatu eta saiatu zerbait simplifikatzen. Bueno, zein da MKT? Pues isaken bat, isagei bat, pues biderkaketa. Isaken bat, bider isagei bat, bilek diferenteak dirata. Orduan isa berbi gehi bat, biderkatu behar dut isagei batekin, ken bi isa berbiken bat, biderkatu behar dut isaken batekin. Bekoak utziko ditugu pakian. Ariketak, goikoaren ariketak, limitea isa infinitora dijoanean, isa berriru, isa berbi bider isa berriru, isa berbi bider bat, isa berbi. Bat bider isa, bat bider bat, bat. Ken, parentesia jarriko dut, eta hola ariketak lasai egingo ditut. Bi isa berbi bider isa, bi isa berriru, bi isa berbi ken bat, minus bi isa berbi. Minus bat bider isa, minus isa, minus minus, plus bat. Zati, isaken bat, bider isagei bat. Berdin. Berdin. Bueno, goiko ariketak. Hemen isa berbi eta hemen minus bi isa berbi. Orduan gelditzen zait, bueno, limitea jarri behar dut, isa infinitora dijoanean, minus isa berriru,
Ixa berbi eta minus minus plus bi ixa berbi da iru ixa berbi. Ixa minus minus plus ixa, ixa gehi ixa, bi ixa. Eta bat eta hemen minus eta minus, minus eta plus, orduan minus gelditzen da eta batekin simplifikatzen da. Eta bekoa, ixaken bat, bider ixa, gehi bat. Bueno, hau errezagoa da, ez? Hemen ja ikusten da hemen ixa berbiken bat, jarriko dut egingo dut ereik eta limitea ixa infinitora dijoanean. Minus ixa berriru, gehi iru ixa berbi, gehi bi ixa, zati, ixa berbiken bat. Bueno, hirugarren mailakoa, bigarren mailakoa, zeaterako zaigu, bai infinito. Baina honek minusa daukanez, pues minus infinito. R. Limitea, ixa minus batera dijoanean, ixa gehi bat, zati ixa berbi ken bat. Bueno, ja beste limite bada, minus batera dijoanean. Minus bat gehi bat hemen 0, eta hemen minus bat berbi bat, bat ken bat ere bai 0. Orduan 0 zati 0 indeterminazioa, baino beste motakoa. Hau da, deskomposatu eta simplifikatu egin behar dugu. Bueno, deskomposatu bakarri bekoa deskomposatu daiteke, limitea ixa minus batera dijoanean, ixa gehi bat, zati, ixa gehi bat, bider ixaken bat, hau ekarrizai dira deskomposatzeko, formula dakizkigulako, simplifikatzen dugu ixa gehi bat, gelditzen zaigu orduan, limitea, ixa minus batea dijoanean, bat, zati, ixaken bat, ordezkatuko dugu jabalioa, basati minus bat ken bat, berdin basati minus bi. Orduan hau da erantzuna, minus bat bide. S. Limitea, ixa batera dijoanean, ixa gehi bat, zati, ixa berbi ken bat. Bueno. Hemen goien bat gehi bat, eta hemen bat berbi bat ken bat. Bueno, hemen ateratzen da bi zati 0 eta da infinito, baina infinito ateratzen den kasuetan izan daiteke edo plus infinito edo minus infinito. Eta hori ebazteko egin behar da lehen egin dugun bezala, limitea ixa batera dijoanean eskerretik, ixa gehi bat zati ixa berbi ken bat, eta hemen egingo duguna izango da, baten eskerreko zenbaki bat jartzea. Orduan, hemen jarriko dut, hemen baldin badaukat bat, hemen egongo da 0 eta hemen egongo da 2. Orduan, baten eskerra izango da 0,9. Ni jartzen badet hemen 0,9, hau lehen bezala aterako zaigu, 2. 2 zati, baina hemen jartzen badet 0,9 berbi, aterako zai 0,9, holako zerbait, ez? Eta ken bat, orduan ateratzen da negatiboa. Orduan hemen ateratzen da minus infinito. Eta limitea egiten badet ixa batera dijoanean baino eskubitik, funtzio berdinarena, oain eskubitik jarri behar dut bat eta biren artekoa, adibidez, 1,000 bat, holako zerbait. Orduan hemen jartzen badet bat eta